Tutorial honetan, bideo bat edo film bat grabatu nahi badugu, jarraitu beharko ditugun pauso nagusiak azalduko ditugu. Lehenbiziko pausoa, sorkuntzan oinarritutako edozein jardueratan gertatzen den bezala ideia bat izatea da. Zer kontatu behar dugun garbi izatea ezinbestekoa da, eta bideoaren azken emaitzaren parte handia horren araberakoa izango da. Hori dela eta, merezi du eskatzen duen arreta eskaintzeak. Gure bideoak zein gai landuko duen eta zein istorio transmititu nahi dugun dakigunean, hori nola egin erabakitzeko orduan bi aukera nagusi izango ditugu. Asmatutako istorio bat kontatzen duen fiziozko bideo bat izan daiteke, edo errealitate bat deskribatuko duen bideo bat, dokumentalak edo reportajeak, besteak beste. Zein bideo mota egin behar dugun erabaki badugu, horren edukia deskribatzen hasteko unea helduko da. Hasi aurretik nori egongo den zuzenduta pentsatu behar dugu, hau da, zein izango diren ikusentzuleak. Ikusentzule izango den pertsona motaren arabera, istorioaren edukia eta kontatzeko modua aldatu egingo dira. Ez da gauza bera aurrei ikusentzule guztiei edo oso ikusentzule motagiakin bati zuzenduta egotea. Medikuntzako laugarren mailako ikaslei zuzendutako prestakuntza bideo bat, adibidez. Hizkuntza, estetika, erritmoa eta egitura bera modu batekoak edo bestekoak izango dira, ikusentzule objektiboen arabera. Hurrengo pausoa bideoaren gidoia egitea izango da. Filmaren alderdi guztiak deskribatuko dituen eta ondorengo grabazioa erraztuko duen testua. Hasteko, istorioa sekuentzietan banatuko dugu. Sekuentziak bideoak izango dituen gaikako zatiak izango dira. Sekuentzia alaber, eszenatan banatuta egongo da. Eszenak alkarren artean bereisteko aldaketak egon ohi dira tokian edo denboran. Adibide bat jarriko dugu hobeto ulertzeko. Bertsolaritzari buruzko bideo batean lehenbiziko sekuentzia bertsolaritzapelketa nagusia lau aldiz irabazi duen Andoni Egainaren aurkezpena izan daiteke. Sekuentzia hori aldi berean bi eszenatan banatuta egon daiteke. Lehenbizikoan Andoni ikusten dugu, bere herriko kaleetatik oinez, berarekin hizketan ari den erreportariarekin batera. Eta bigarrenean, txapelketan agertzen zaigu. Hurrengo sekuentzia bertsolari eskola baten deskribapena izan daiteke, eta horrek ere bere eszenak izan ditzake. Sekuentziak eta eszenak definitu ondoren, bertan agertuko diren pertsonaiekin gauza bera egiteko eta bideoak jasoko dituen elkarrizketak edo eta kontakizunak idazteko unea helduko da. Eszena bakoitzak behar dituen dekoratua edo eszenatokia eta soinua deskribatuz jarraituko dugu. Bideoaren eskema orokorra izateko oso erabilgarria da gidoi grafikoa edo storyboard marrastea. Normalean, eskuz eta marra simples marrastuko zenbait irudik osatzen dute, eta filmaren eszenak deskribatzen dituzte. Amaitzeko, bideoaren grabazioa antolatu ahal izateko behar izango ditugun baliabide guztiak definitu beharko ditugu. Alde batetik, baliabide teknikoak material guztiak. Kamerak, bateriak, memoria unitateak, tripodeak, mikrofonoak eta argiztapenerako elementuak, beharrezkoak baldin badira. Halaber, giza baliabideak ere definituko ditugu. Lanerako ekipoa eta pertsona bakoitzak egin behar duen lana zehaztuko dugu. Bideoa egiteak dituen hiru etapa nagusietako bakoitzean. Gidoia egitea, errodatzea eta ondorengo montaketa.